astera doa. Oraintxe bertan, lehen sakea, atera du Iriondok, eta sake luzeegia izan da. Euskadiko txapeldunak ditugu Gerriko eta Elastiko Gorriz, Iriondo eta Torre, eta Sánchez eta Langarika Urdinez. Lehengo astean elkarren aurka jokatutako partidua, 46 eta 44 irabazi zuten Langarikak, eta gogora ezagun gaur berriro ere gertaliteke 44ko berdinketa hori, naiz eta aukera bat besterik ezten, eta hori gertatuko balitz, irabazleen aldeko apustuek balioko lukete, baina 45 eta 44koa emango genuke ontzat lehiaketarako. Horixe izango litzateke baliagarri. Lehen tantua jokatzen ari dira, Sánchez eskuinez, eraman ozta Torrek, eta partiduko lehen tantoa Gorriek egin dute, naiz eta Fede ies egindako pelota izan garbi-garbi. Bai, hor justu pala jarri du eta txapa gainera juntzaio. Hor lekuriko benera, hor zen alitzerikan. Gainean baldima da, tantoak berdin balio du, naiz intentzioz egina, naiz hutsaren bitartez lortu izan. Horrexegatik, bat eta huts aurretik, Euskadiko txapeldunak, atzera Iriondok eskuinez, eutsi Alejandro Sánchezek. Langarikak eskatu dio pelota, eta kanpora. Ezker hor maindar gehiagiz jodu, eta botea eskuin marraz kanpo egin du pelota horrek. Hor duzue Sánchez, gaurko lau pelotarien artean gazteen abera da, eta errepikaturik Langarikaren pelotaka da hori. Eskuin marraz kanpo joan zaiona. 2 eta huts, Euskadiko txapeldunak aurretik. Portzentaiak oraindik ere oso nabarmen, 78 Gorri, beraz alde handia da hori. Eta ez dakit ez ote duen jendea pixka bat esnaerazi lehen eman dugun datu horrek, alegia lehengo astean partidu hau bera Urdinek irabazi zutela jakiteak. Urdinen lehen tantoa oraintxe bertan heldu da, Ion Torrek pelota hori ikutzerik ere ez du izan, 1 eta 2 markagailuan Urdinen lehen tantoa, eta Alejandro Sánchezek partiduko bere lehen sakea atera ahal izango du oraintxe bertan. Aztertu egin zaion arren ondo jaso du pelota Langarikak. Hori ere bai. Torre. Sánchez eta ezin. Berak hartu beharreko pelota zen nahita ez. Bestela errebotera zioalako. Baina ezin izan du. Fede, pala asko ezagutzen ez duen jendeak askotan aipatzen du, hemen tantoak laburrak izaten direla, baina ulertu beharra dago espezialitate honen zailtasuna. Nik behintzat esango nuke zalantzarik gabe, denen artean zailena. Bai, oso zaila da, eta zeratikan pilota velozia handian joaki da, eta pala oso laburra izatea hortan, behar duzu palanen erdi-erdian jo, eta hori oso zaila da, orduan pilotan velozidadekin eta horrekin ez da posible. Honiztan, tantua egiten da oso laburra, bai, hortan larrazio duzu. Bi gauza egin behar dira gainera, bata enpalatzea, hori ez da erraxa, eta gainera berdean sartu. Eta bi gauzak elkartzean oso zaila egiten da. Bai, oso da. 4 eta 1 aurre hartu dute markagailuan. Gorriek, Iriondo eta Torrek, jaso Langarikak, Iriondok atzera, pelotaka da bikaina. Ondo aidez Langarika, defentsan. Sánchez. Torre. Sánchez zentza da aukera. Eta tanto, 2 eta 4.
2-4 markagailuan, azken tantoa urdinek egin dutena. Beraz, zarauztarrari dagokio berriro sakea. Hortxe ikusi ahal izan duzu errepikaturik partiduko azken tantu hori. Irudietan duzuen mutilak egina. Atera du sakea, ondo gurutzatu du. Eta tanto. Sakez egin duen lehena. 3-4. Hauxe izan da Alejandrok sakez egin duen lehen tantoa, baina aurretik ere izan da beste bat. Iriondok egin duena. Oraingoan sake labur-laburra, ozta-ozta egin du botea lau azatzetik. Ondo orain Sánchez enpalatuz. Berea da berriro aukera, nahiago izan du Langarikari ustea pelota. Torre. Zabaletik Langarika. Ondo atzeratuz eta gurutzatuz, jaso Torrek. Sánchez. Atzelarien arteko jokua. Iriondo sartu da hor bote azkarrean. Sánchez berea daukera. Berriro bote azkarrean sartu behar. Torrerentzat oso pelota txarra izango zelako bestela. Nahiko beharturik sartu da eta jaso ezin. Launa. Partiduko lehen berdinketa. Eta dirua Gorri. Gorri baina pare-parean. Lehengo astean partidu hau bera jokatu zenean, partidu hasi aurretik 1800 egin ziren apustuak. Gorrien alde orduan ere. Orain launako berdinketa, orain ere Gorri, baina pare-parean. Iriondok Torreri utzi, honek jaso. Sánchez, eskuinez. Atzera Iriondok, oso ondo enpalatuz. Ederki eramandu Langarikak, pelota zaila zuen. Iriondo txaparen gainean, jaso Sánchezek. Tanto izan daiteke, jaso Iriondok ere. Aidez, Alejandro Sánchez eta gora. Tanto polita izan da, Fede. Bai, oso tanto polita eta borrokatu izan da, bai. Makarrikan pilota da noski bizi samarra eta Sánchezeri hor junintzaio pixkoat indarra maite nahi izan dio eta junintzaio. Bizi samarra da pilota, bai. Hortxe uzue, Iriondo jaso duen pelota zail hori. Gero Sánchezek berak jodu atzera, naiz eta pelota Langarikak garaiz eskatu dion. Hor eman nahi izan dio honitz eta junintzaio. Eta hor gora joan zaio bai. Errepikapenean garbi asko ikusi ahal izan dugu. Iriondoren jauzia. 5-4. Lehen berdinketa. Txapeldunai desegin dute. Eta Fede Arribilak aipatu den pelotari azkenean aldatu egin dute. Iriondo eta Torrerentzat behar bada euren ustetan bizitxamarra izan zitekeen saskira jo eta bigarren pelota atera dute partidu honetan. atzera Iriondok, pelota txarra eramandu Langarikak. Torre. Sánchez defentsa lanetan ezin. Ezkerrez zeramana izan du pelota hori Zarauztarrak, baina ezin izan du. Eta hortxe duzu errapikaturik, Torreren pelotaka da. Bai, ezkerko paetan hor indio zerbait kezkiatea zaio. Dena den ondo gurutzatutako pelota izan da. Bai, oso ondo gurutzatua. 6-4. Langarikak jaso, barruan da.
Sánchez, Iriondo, eta tanto, ez da heldu pelota horretara Langarika. Ezker horma jo duenean indarrasko galdu du. Motxa galditu zaio bai. Motx geratu zaio bai Langarikari. 7 eta 4 hiru tantuz aurretik. Iriondo eta Torre, eta lehiaketako telefonoak behin eta berriro hortxe dituzue. Eta ez ahaztu, gure betiko telefonoak errekuperatu ditugulak gaur berriro, naiz eta lehengo astean beste batzuk erabili behar izan zenituzten, betiko hoiek izukatu egin zitzaizkidulako. Langarika pelota txarra eraman du, Iriondo, eta orain Iriondori geratu zaio mo. Baina ez bera ongi jarri ez delako, pelotak bote txarra egin diolako baiz. Bai, oso txarra egin dio eta bote motza, eta nahi izan du aldeatu, baina ez du posible izan. Hortxe duzue, Langarikak pelota txarra eraman du hor, eta ikusi ezazue, ia batere boterik ez duela egin pelota horrek. Iriondo egon behartzuen tokian zegoen, baina ustekabean harrapatu du. 5 eta 7. Eta 6. tantoa Sánchez eta Langarikarentzat. 6 Sánchez eta Langarikak, 7 Iriondo eta Torrek. Hor ikusi da pilota oso bizia dela, zeratik Alejandrok gurutzatu du sakea ongi, bino junda pilota ja reboteaino. Eta hor Torrek ezin izan du eraman pilota. Torreri pelota arintxamarrak gustatzen zaizkio, baina behar bada Sánchezi ere antzekoak, ezta? Bai, Sánchezek ere pilota arintxamarrakin oso ondo moldatzen da, eta ongi bak izaio bai. Azken tantoa ere Sánchez eta Langarikarena izan da. 7 beraz markagailuan. 7 eta Zarauztarraren sakea. 2. berdinketa. Bote azkarrean sartu da sake horretara Javier Iriondo Izurtzarra, eta lehen aldiz aurretik dira markagailuan urdinak, eta lehen aldiz dirua urdin, 1000 urdin. Alejandroren sakea. Eta sakez egindako tantoa. Alejandrok sakez egin duen 2. 2. ez. 3. Bederatzi eta 7 bi tantoz aurretik Alejandro Sánchez eta Langarika. Hortxe duzue Torre. Lehengo astean partidu bat oso ona jokatu zuen. Bertan adierazi digutenez, geroztik aste honetan bertan asteartean oso garezpa naiz. Beste bat nahiko eskasa ere egin du. Eta orain arte, tira, ez dugu esango gaizki eri denik, baina denok dakigu Jon Torrek gehiago eman dezakeela. Iriondo, konfiantza hundirik gabe sartu da pelota horretara. Ondo Langarika, jasot Iriondok. Sánchez ezkerrez. Pelota gara bikaina Sánchezena, ezkerra benetan polita du, eta Torrek gutxegindako pelota izan da hau ere. 10 eta 7 aurretik markagailuan Sánchez eta Langarika, eta iragarkiei tartetxo labur bat egin behar diegu. Oraintxe arte pelota zaleok. Gabon berriro pelota zaleok Bilbotik, Bilboko Deportibo pelotalekutik, zuzenean ikusten ari zarete. Partidu bikaina Iriondo eta Torre, Euskadiko txapeldunak, Sánchez eta Langarikaren aurka. Partidu hasieran dirua gorri, eta oraindik gorriago, ETB kantxako lehiakideen apustuak. Baina nik uste, markagailuan gauzak gehiago, gero eta urdinago jartzen hasi direnarekin batera, dirua ere aldatu da, eta gero eta gehiago aldatuko dela esango nuke, ETB kantxako lehiakideen bataz besteko hori ere. 12 eta 8 aurretik Sánchez eta Langarika. Eta Sánchezek oraintxe bertan egin du 13. ere.
egia esan ez gara peloteo gehiegi ikusten ari, eta Fede materialaren errupiska bat ere badagoela esango genuke, materiala biziegia da. Bai, ni iduritzen zait, pilota sobera bizia dela, eta Sánchez oso ondo moldatzen da, baina Iriondo ez da hainen ondo moldatzen, eta naiz Langarika oso ondo dagoela jokoz, orduan pilota honekin konbotzen da ongi, baina Torre ere ez da ondo, eta orduan pilota honekin ere gaigo nabaritzen du, ez? Ez da ondo jarritzen, orduan pilota sendoago balimazen, orduan jarriko zen hobeto. 13 pasa egin du Sánchezek, ondo gurutzatu du urrengo sakea, eta tanto. 14 alde desente hartzen ari dira Urduñak markagailuan, 7 eta 4 joan dira aurretik gorriak, eta geroztik tantu bakar bat besterik ez dute egin. Urduñek berriz 10 egin dituzte. Eta Sánchezek sakez lortu duen 6. tantoa da. Berak aitortu egin behar da, ongi sakatu duela orain arte, baina gehien bat tantu horiek beste nakatzen bitartez lortu dietudenak izan dira Zarauztarrentzat. Eta Torreren arazoak argi eta garbiak dira bai. Bai, ikusten zaio oso desanimatuta. Eta ez dakit, ez alden egonen resultado bat aitze gogorra. 15 eta 8. Azken tanto ere, sakez egin du Sánchezek, ikusi ahal izan duzuenez, 7. beraz, 15 tantutatik 7, sakez egin ditu Zarauztarrak. Sakeak ateratzen ikasi beharra zuela ere esaten zitzaio, baina gaur behintzat, partidu guztietarako firmatzeko moduko batazbestekoak ateratzen ari da. Bai, hori oso ondo egiten du Alejandrok, sakeak gurutzatzen du oso ondo, eta bainera indar txikiekin juten denaz, hartzeko jokalarientzat behar du indar guztia eman, eta orduan txake zali samarra da. Hori behar bada jendearentzat ez da ino errex ulertzeko, ez da Fede palaz jokatzen ez duenarentzat behintzat, indarrean datorren pelotari pala ongi jartzea nahikoa izaten da, pelotak berriro aurrera ere indarra eramateko. Eta indarri gabe datorrenari norberak eman behar diotena. Claro, hortan da sekretua, eta orduan Mansuel duen pelota ez haiten da honistan zaligua beste baino. Ondoren ikusi ahal izan duzuenez, sakez falta ere egin du Alejandro Sánchezek, urexe izan da 9. tantoa Euskadiko txapeldunentzat, baina urrengoa berriro Sánchez eta Langarikak lortu dute, gorrien pelotaka da goiko txapara joan delako. 16 eta 9 beraz, horixe da, une honetan markagailuak dioena, eta entzun duzue, Fede Arribilagak, gure gonbidatuek zer esan duen ere, gaur elitzateke harrigarri izango, materiala nolakoa den kontutan hartuta, eta batez ere gorriek material honekin zer nolako arazoak dituzten kontutan hartuta, markagailuan alde handixe marrak izatea. Ondo gurutzatu du pelota Iriondok, ezkerrez nahiko beharturik sartu behar irudietan duzuen mutilak, eta ezin, 10 eta 16. Partidu hasi denetik 21 minutu. Eta Sánchezen azken ezkerkada hori. 10 eta 16 bere alaxe epaileak duen, atzeko epaileak duen saski horretara jo dute. Iriondo eta Torrek. Eta ea zer nolako pelota kantxaratzen duten ondoren. Iriondoren sakea. Eta ez dute tanto jada luzerik egiteko modurik izan. Ez da bakar bat ere. Pelota aldatu bai, baina berriro lehengoari heltzeko moduan dira Urdinak. 17 eta 10. Eta garbi dago, Ion Torre ezinean dabilela. Pelotari gehienak txapapera joaten zaizkio.
ezker eskuin pelotari ikusgarria da Torre. Guztiz segurua eta zuzena, baina gaur eta pelota hauekin ezinean dabil. Oraingo pelota hau ere, txapapera ez, baina eskuin marraz kanpo joan zaio. Nabar ikusten da, destentratua dagoela, ez dagoela gustora, eta orduan gustura izatea hortan egiten du pilota gaizki jartzen da eta gaizki ematen dio. 18 eta 10. Ondo Iriondo, pelota zaila zuen, Langarika. Eta tanto. Iriondo naite zaidez sartu behar. Eta etzen erresa. 19 eta 10, markagailuan Leicester bikoiztu egin ditzakete. Sánchez eta Langarikak, Iriondo eta Torre. 19 eta 10. Alde handia noski. Erabaki horra ez, inola ere. Baina alde handia bai, kontutan hartzekoa noski. Sánchezen pelotaka da, eta tanto. Eta bikoiztu egin dituzte bai. 20 eta 10. Hogei. Sánchez eta Langarikak, 10 besterik ez, Iriondo eta Torrek Euskadiko txapeldunek. Gauzak nola aldatzen diren. Hortxe uzue, zabaletik zabalera joan da Sánchezen pelotaka da hori. Ustekabean harrapatu du Torre, eta atzelari bikainonen ahalegina alferrikakoa izan da. Oraindik ere sake luzegia izan dau. Oraindik ere oso gorri dago ETB kantxako batazbesteko hori. Apusturik gehienak 162 gorrien aldekoak izan dira, baina jakina. Partidua hasi aurreko dei guztiak kontutan hartuta. Azken boladan egindako gehien zuenak urdinen aldekoak izan direla esango nuke. Alejandro hortxe duzue. Azken pelotaka da txapapera joan zaio, Aserre Xamar, 11 eta 20. Lehen esan dugu Alejandro Sánchezek debuta 1980 urteko maiatzaren 10ean egin zuela, eta badirudi aurrerantzean ere Bilboko Deportiboko pelotarien kuadro honek aurpegi berriak izan ditzakeela. Entrenatzen ari dira, 2 hilabete terdi daramatza gutxi gora bera Gorostiaga naparrak pala luzea hartuta, Manolo Iturriren gustuko da gizon hau, eta azkenean pelotariak berak eraman beharko du erantzuna. Eta badirudi beste gizon bat ere kuadroan bertan sartzeko moduan egon daitekeela aste gutxi barru. Luis Zeberiok esan zuen, behar bada bakazio batzuk hartuko zituela azkeneko asteetan eta azkeneko hilabeteetan pasatako tentsio guzti horiek ahazteko, baina Deportibok proposamen bat egin dio eta sikira 2 egunez ere etorri da entrenatzera. Ez da seinale txarra. Ez da seinale txarra ez, beraz, Fede, arerio batzuk gehiago izango dituzu Leicester, baina hori noski palak beharrezkoa du. Eta zuentzat ere pentsatzen dut, beste alizinte bat izango dela. Bai, jende berria etortzi horrek beste animo bat eman du frontoiari, eta ez dago dudarik guretzako hori ona izango dela. Eta hori bat etzea hobeto banik. Duela 2 edo 3 aste izan genuen ETB kantxan Zeberioren eritziak entzuteko aukera. Eta orduan nahiko burumakur eta nahiko etsita sumatu genuen helduei endarra. Eta ezer egiten hasteko gogo handirik gabe zegoela sumatu genuen, baina dirudienez, Deportibokoek tentatu egin dute pixka bat, eta entrenamentu batzuk egitera ekarri ahal izan dute. 21 eta 12ko emaitza ere ikusi ahal izan dugu une batez markagailuan, Kapikua beraz, eta pelotalekuren batetan, esan hori da, Kapikuak ondoren buelta ekarri hori duela, baina ez dakit Deportibon horrelako sorginkeriengan
Fede handirik duten. 22 ere egin dute gero. Sánchez eta Langarikak. Langarika moz geratu zaio pelota hori ere. Eta horre ere, Fede ez dut uste bere errua izan denik. Ez, pilota oso gaizki ibilki da. Ikusten da pilotariari ez dutela besoa fuerte jotzen ez pilotari, beldurrakin joten dire pilotara, eta horrek esan nahi du, pilota ez dela ongi ibiltzen. Hor badago problema bat pilotakin. Iriondoren sakea. Sánchez ezkerrez ondo. Torre. Barruan da pelota hori, txarra Sánchezen zat, ederki eraman du. Iriondo. Langarikak eskatu dio. Iriondo eta huts. Nahitez sartu beharreko pelota zuen hori Iriondok. Laute erdian pixka bat enpalatu izan balu, tantoa erabakitzeko moduko pelota izan zitekeen, baina ez du enpalatu, txapapera joan zaio, 22, 23 eta 13, 10 tanturen aldea. Berriro, eta ETB kantxako lehiaketan, gero eta alde gutxiago. 140 dagoeneko, urdinen alde, apustu egin dutenen bataz bestekoa. Berriro moz geratu zaio pelota Langarikari, oraingoan erreakzionatu ahal izan du dena den. Sánchez, ondo, ekarri Torrek. Botez orain Zarauztarra. Pelotakada bikaina, oso ondo enpalatu du. Eraman Torrek, erreboteatu egin du. Moz, orain Sánchezi. Ezkerrez defentsan, Iriondo. Bote azkarrean oso ondo Zarauztarra. Txapa gainean da Iriondoren pelotakada ere. Eta tanto. Eta Fede, tanto honetan zehar oso gauza politak ikusi ahal izan ditugu. Bai, untan oso gauz politak egin dute, bino nik segitzen dut hortan pilotariak ikusten zaio besoa ez dute bat ere soltatzen, eta ibilki dira beldurra ondeiakin pilotari jotzeko, eta ez da ondo jokatzerik ikan. 14 eta 23, tanto honetan bertan ere, pare bat aldiz, geratu zaie pelota, behar baino motzago. Pelota bakoitzari neurri hartu egin behar izaten zaio, baina gero pelotak berak neurri horiek errespetetzen ez baditu, pelotariak erabat nahasirik eta galdurik geratzen dira, saldurik. Eztarria pixka bat bustina izan dute Euskadiko txapeldunek, Iriondok eta Torrek. Eta zerbaiten beharra izango dute bai, gaurko partidu honi buelta eman nahi baldin badiote. 45 tantutara da partidua. Eta erdiak egin dituzte, Sánchez eta Langarikak. Gehiago ere bai, 24 izan da, oraintxe egin duten hau. Bote azkarrean sartu da Sánchez. Sake horretara, eta tanto. 24 eta 14. Ezin orain Torrek. Bien erdina joan da pelota hori. Egia esan nahiko zaila zuen hor atzelariak ere. Iriondo lurrera etzan da. Baina atzelariak ere ezin. Hor ikusi izan da, Langarika nola dagoen jokoakin, ez? Oso tranquilidade handiekin juten da pilotari eta jotzen dio fuerte. Osea, ikusten da, jokoakin dagoela. Urtean zehar gora bera handiak izaten dira hemen ere, Fede. Bai. Hor, eske ez da kantxak betatzen gauztan berkara. Oraintxe ere, sekulako pelotakada eman dio Langarikak. Orain ondo enpalatu duena Sánchez izan da. Torreren errebotea heldu oso zaila. Eta Sánchez txapapera. Oso botea handia egin dio eta
apurtu nahi izan du likan, pues jontzaio bera. Bera joan zaio, baina oraintxe ere eskuinez zeinen ederki enpalatu duen aurreko pelotaka daura. Bai, baina Torrek eraman duen errebotea izan da oso zaila, Hortxe uzu errepikapena ikus dezagun merezi du eta Bai. ezker atzeko horma jo eta behera egin du pelotak eta hala ere nola eraman duen. Hemen gainera goia jotzeko beldurrik ere ez dago, pelota heldu eginda, egia da bai boke handia egin dio Sanchezi, txikitzera joan da eta txapapera. Baina oso gauza politak ikusten ere ari gara. Sánchez atzera oso ondo gurutzatuz, eraman Torrek, oso pelota txarra eta zaila eraman du. Baztertu Langarikari, Iriondo bote azkarrean txapapera. Pilota hori Torreri utzi bin behar zion, hor sobera nervioso jarri da noski, eta sartu bin da. Berak aprobetxatu nahi izan du tanto egiteko, baina txapapera joan zaio Izortzako aurrelariari. 25, bostez 6 ere bai, 26 eta 15. Iriondo, Sánchezen ezkerkada gora, goiko koltsoira. 16 eta 26. Azken minutu hauetan, hortxe dabil aldea, 10 tantu hoietan. Pare bat gora, pare bat behera. Hortxe dabiltza. Guain Torre idurido pixkat animatu dela, eta hobeto ari da, pixkat hobeto. Berriro ere ikus dezakezunez. Gustoko pelota baten bila dabiltza. Ez dakigu aurkituko duten. Bai, bino, pilota berreia ziretare, pues, lehenoko pilota bizila hor balima da, pues, betire pilotarekin beti gaizkiaiko dire, oza, ez da igual. Pilota berria ziretare, pues, ez da berdin. Hor momentu batez ere ikusi du Jon Torrek nola eragiten zuen bere pala, eta hor Fede Arribilaga ipatu egin berda, aspaldidanik dabilen sistema da, erretxina, pegapaloa eta zinta. Momenturen batean ere beste modernizazio batzuk etortzekotan ere izan ziren, musik guante bat erabili zen, eta hainbeste eta urtetan darabilkitzen sistema horrek oraindik ere aurrera jarraitzen du. Ia hor ez da aurrerapenik izan, arlo horretan. Zinta, pegapaloa eta erretxinarekin jarraitzen duzu oraindik ere. Bai, eske hor momentuan ez dago beste gauzarik atera, ez? Eta ni pentsatzen dut gainera eskuz kanbitzeko eta metodoriko bena dela noski, erresina bizko batekin eta izateko bizko bate libre, ez? Eskutik aldatzeko. Beste modura jarritzen baduzu, lehen aritzen zien bezala, pala eskuri lotuta eta orduan ez du nun eskuz kanbitzeko, ez? Eta pentsatzen dut metodoriko bena orain ibiltzen duguna dela. Pala horiek pisu handia izaten dute, Bai. Astunak dira oso, zenbat gramutan ibiltzen dira, 800 da... Bai, 800 eta 50 eta 900 gramo. Beraz, pisu handiko aparatoa da, pelotak ere biziak eta nahiko astunak, eta jakina horri eusteko zerbait behar da. Bai. Eta oraingoz behintzat, gauza hoberik ez duzue. Bai, eta erresinarik gabe ezin leke ari. Erresinarik gabe ez da posible. Iriondoren sakea. 17 eta 27 da markagailua. Jon Torre, jokuan pixkaba sartzen ari dela dirudi. Ea gehiago ere sartzen den. Oso ongi Langarika dena den. Bere lana azpimarratu beharrekoa. Bai, Langarika oso ondo dabil. Oso tranquil eta sendo. 28. tantoa Sánchez eta Langarikarentzat, irudietan izan duzuen mutil horren pelotaka da, txapapera joan delako. 28 eta 17, 11 tanturen aldea, alde haundixamarra noski. Alejandro Sánchez, Zarauzko mutil gaztea, ondo gurutzatu berriro sakea, eraman Torrek, ezkerrez Zarauztarra, Langarika oso ondo berriro. Torre. Eta ezin orain Sánchezek pelota jetxi egin du Torrek. Eta berriro 10 tantutako
aldea da markagailuan. 18 Euskadiko txapeldunek, Iriondo eta Torrek, 28 Sánchez eta Langarikak. Iriondoren eskuinkada berriro kanpora, Zabalera ies egin dio, ez da ez gustorari izurtzarra ere. Bai, hor ikusi izan da, pixko bat besoa luzatu dulikan, eta ez duela posible izan pilota sartzea ezkuntza jola, pilota sobera bizia delakoz. Kontrolatzeko arazo handiak dituzte. Bai. Pilota kontrolatzeko behar da besoa erdila bakarra luzatu. Beti eutsi eta eutsi. Bai. Besoa luziakin jotzen bali maduzu, pilotak ies egin behar du normalki. Ez da oraintxe asko falta, ETB kantxako deien bataz besteko hori parekatzeko ere, 156 besterik ez orain, eta gora ezagun, partidua hasi aurretik, 164 zirela gorrien aldeko deiak. Hogeita 11 eta 18. Amairu tanturen aldea, partiduan zehar, orain arteko alderik handiena. Ondo defentsan Sánchez, Torre. Eskuinez, Iriondo. Ez, señor Sánchezek. Bai, hori pilota hortara Langarika jun bartzuen, bakarrikan igual kursi du ez zela alietzen, eta orduan Alejandro sartu da oso behartuta, ez. Iriondo Torreri utzi dio, Torrek eskuina astindu, eta Alejandro pelota horretara sartu da, baina egia da bai, Langarika toki hobean zegoela. 19 eta 31, Langarika defentsan, ikusgarria izan da pelotaka dago ere. Gora Sánchezek. Eta Langarikaren jokua aipatu beharrekoa da. Erandiokoa dena sartzen ari da berdean. Eta gaurko pelotekin gauzak asko aldatzen ez badira behintzat. Fede, nik uste dut lehen egin duzun iragarkizun horrekin bete-betean asmatzeko zorian zaudela. Gaur markagailuan alde desentea izatea ere elitzatekela harrigarria esan diguzu. Eta gauzek ez dute aldatzeko itxura hondirik. Ez, bai. Aldatzen aldire momentu batean, baina ez dut uste. Pentsatzen dut normalki Sánchez eta Langarikak irabazi behar dutela. Bakarrikan gertatzen alda, ez? Momentu batean igual tanto batzukin Iriondo eta Torrek eta orduan pixkat urbildu, baina ez dut pentsatzen. 21 eta 31. Tira, lau tantu behintzat egin dituzte jarraian Iriondo eta Torrek. Torrez. Langarikak eskatu dio pelota zarauztarrari. Eta Torreren eskuinka da gora. Ies egin dio pilotak, oso pilotazo polita eman zuen, baina ies egin zaio. Eta aurpegira begiratu besterik ez dago. Etxita ari da. Ezin du pelotari kontrolatu. Hogeita 12 eta 21. Sake luzea. Sánchezena.
Eta berriro ere gora. Hortxe duzue. Burumakor mutila. Behin eta berriro besoa kakotu, eskumuturra zahalik eta gehien eusteko aleginetan ari da, baina pelota beti iesi doakio, gora ezpada bera, ezin du inola ere kontrolatu eta berdean sartu. Ba, eta tantu horiek mina ondaia egiten dute, zeatik iduri baito pilota bat oso erraza zela amateko eta hori galtzea lur jota jarritzen da pilotaria. Sánchez, hor ere Langarikak pelota eskatu dio, baina bera sartu da, eta ezin, 22 eta 33. Eta ez du balio ezker horman goiko txapaz gora joan zaio pelota hori, berriro 12 tanturen aldea, 34 eta 22. Gaur ez du mutin honek bururik altxako, hor gainera ezker horma ere bertan izan du, eta Langarikak bere alaxe jaso du eskua. Sánchezen sakea, atzera Iriondok. Ezkerka da, txapapera joan zaio Zarauzko aurrelariari. Eta partidua bukatzerako parekatuko dira bataz bestekoak. Ondo Iriondo. Eta hobeto Langarika. Aze pelotaka da. Oso zaila eraman du Hortorrek, bote azkarrean. Oraingoa ere ederki eraman du. Aze bi pelota eraman dituen. Hirugarrena ere bai. Iriondo. Jokoan sartu eta atzera. Oso ondo eutsi Langarikak. Oso ondo jokatzen ari dira denak ere tantu honetan. Eta azkenik Langarikaren tantua. Pelotakada bikainak izan ditu Torrek berak ere. Orain arteko tantorik txukunenetako bat izan du zalantzarik gabe. Euskadiko txapeldun den atzelariak. Ezkerreskuin oso ondo enpalatu zibili da. Baina azkenean Langarikak, ikusi duzue. Ikusgarri jokatzen ari da Erandiotarra. Bai, oso ondo. Torre oso ondo defensa lanetan ibili da, baina ondarrian Langarikak hor ikusi da toke honean dagoela eta pilotari oso ondo gurutzatu eta tantu egin du. Sánchezen ezkerka da. Oraingoan oso gora Langarikaren pelotaka da. 24 eta 35. 10 tantura dute Sánchez eta Langarikak. Garaipena. Ikus dezakezuenez. Urdinak sakean abantailatxo txiki bat ezari dira. Pasa, sake luzegi atera du Iriondok. Bitardian bote egin. Heldu egin da Iriondo pelota horretara. Ezkerrez Sánchez. Torre. Horroso beharturi sartu da Sánchez. Oso ondo gurutzatu du pilota Torrek eta etzen ondo aliatzeko pilotari oso zaila zen.
25 eta 35. Euneko 52 gorrien alde. Laister parekatuko dira gauzak. ETB kantxako lehiakideen artean. Eraman Torrek, Sánchez. Iriondo. Langarikak eskatu dio pelota Sánchezi. Eta jo ere egin du, baina berriro motz geratu zaio. Eta eraman duen arren, bigarren botean izan dela adierazi du epaileak. Hortxe azken tantu honen errepikapena, Sánchezek atzera. Iriondo, hor ez dio behar bezalako botea egin pelotak Langarikari, errepikapenean ere garbi asko ikusi da, eta bigarren botean jodu Erandiokoak. 26 eta 35, tira aspaldiko partez, aldea 10 tantuz behetik jartzea lortu dute Euskadiko txapeldunek. Pasa. Iriondo eta txapapera. 26 eta 26. Sánchez, sake ateratzeko prest. 12 bote egin. Eta kanpora Iriondo. Torre ez da gustorari, baina ez da irudietan duzuen mutila ere. Lesio bat gainditu berria du, eta oraindik ez dago punturik onenean, horretarako ere denbora pixka bat behar izaten da. Eta nik uste, gaur gainera biak batera dituela, bere punturik oberenean ez dagoela, eta materialarekin ezin duela asmatu. 37 tantu daramatzate eginik, jadanik, Sánchez eta Langarikak, eta Inigo Iestaran sakez lortutakoak mordoska bat. 11 izan dira. Zarauztarrak, 11. Eta falta bat ere bai. 11 tantu sakez, falta bat. Beraz, ez dira nola nahiko kontuak. 11 tantu sakez asko dira. Eta horixe da, markagailuan dagoen aldea ere, 11 tanturen aldea. Iriondoren datuak askoz ere eskaxagoak dira, Inigo. Bai, bi tanto besterik ez ditu sakez lortu. 37 eta 26, eta Zarauztarraren sakea Iriondo aldageletatik bueltan dugune. Eta tanto. Suertez lortutako tantoa. Iriondoren eskuinka da. Zabalera joan zaio. Izurtzarrari. Botea egin eta sarera. 27 eta 37. Torre. Eta txapapera. 38 eta 27. Gerriko urdinez ari direnak, zein baino zein hobeto. Sánchez oso txukun, eta Langarika berriz, jaun eta jabe atzeko kuadroetan. Eta Sánchezek sakez egin duen 12. 29, beraz, garaipena askoz ere hurbilago urdinek.
Eta Fede, bete-betean asmatu duzu. Momentu ba, baina guainik ez da kautu guainik, Ez da bukatu oraindik ez, tanto hilera bat egitea ere litzateke harrigarria, baina oraingoz behintzat beste bat egin dutenak ere, lehengoak dira, Sánchez eta Langarika, 40 eta 27. Ikusten da Alejandro oso rasari dela, pala jartzen du eta pilota bera bakarri juten da. Martxa zoan. Ondo enpalatzen ari da, eta gainera ikusi besterik ez dago, konfidantzaz jokatzen ari da. Bai. Eraman ozta Torrek, txapa gainean da pelota hori ere, eta tanto. Suertea ere lagun izan du hor, 41 eta 27. Pasa. Luzegia izan da Zarauztarraren azken sakea, beste alegin bat egin beharko du. Gorrien tantua, bote azkarrean sartzen saiatu da Sánchez, Langarikak ez zuen askoz pelota hobea izango, baina zaila zen hori eramatea. 28. Bintzat egin dute, Iriondo eta Torrek, eta hain zuzen, 41 eta 27 izan dugu partiduko alderik handiena, 14 tanturen aldea. Eraman Langarikak, atzera Iriondok, baina kanpora. Ez dira ez gustora ari, burumakur, erabat etxita, eta dakitenaren erdirik ere erakutsi gabe. Bai Iriondo eta bai Torre. 42 eta 28, berriro 14 tanturen alderik handiena. Bote azkarrean hartu du Iriondok Alejandroren sakea, eraman Langarikak. Eta Iriondoren tantua. Txokoan moztutako pelota, 29. tantua Euskadiko txapeldunentzat. Tamar eta 42. Iriondoren sakea, jaso Langarikak. Torreri ustea nahiago izan du, honen pelotak da ozta iritsi, Alejandro, atzera, pelosongien pelatu du, erreboteatu egin behar Torrek, eta berriro eraman, 3 errebote ekarri ditu partiduan zehar, 3tik 3 gainera. Bote azkarrean sartu da hor Alejandro, eta ez. Hor gaizki sama sartu da hor Langarikan dako pelota hona zen, eta hor pixko bat urduri samar jarri da noski, eta gaizki sartu da. Presaka jodu bai pelota hori. Ez zuen sartu beharrik ere, batzutan nahita ez sartu behar izaten da, naiz eta pelota zaila izan, atzelariarentzat askoz ere txarragoa izan daitekeelako, baina oraingoan ez zuen inolako kezkarik. 43 eta 31. Eta pare-parean ETB kantxako lehiakideen bataz bestekoak. 150 jadanik urdinen aldeko
deiak ere. Langarikaren pelotakada hori ere barruan, ederki eramandu Iriondok, Sánchez berea da, pelotaleku osoa eta txapapera. Hor, ez da gehiegi konfiatu edo zer egin den, pelota lasai-lasai zetorkion, berak uste baino laburrago geratu zaio eta ez da iritsi. Hor konfiatu egin da eta pilotak oso bote motza galditu zaio eta horregatik ez da letu. Zuzen egin dio botea. Hala da bai, errepikapenean ere garbi ikusi da, bote labur samarra egin diola. Eta ozta iritsi da lehen botean, baina txapapera. 32 eta 43. Iriondo eta txapapera. 44. Lehen adierazi dizuegu 44nako berdinketa gertatuko balitz. Zer arau erabiliko genuken lehiaketarako, baina gaur behintzat ez dugu praktikan jarri beharrik izango. Oker haundirik gertatzen ez delaik behintzat. Oker haundia beharko luke noski. Batez ere, bakoitzaren jokua nola dagoen ikusita. Sánchezen sakea, bereza dazkena horixe izan da. Iriondo. Bote azkarrean ere nola eramanduen pelota hori Langarikak. Jaso Torrek. Sánchez. Ezkerrez oso ondo enpalatuz. Eta tanto, 45 eta 32. Partidua bukatu da. Erres nagusitu dira. Sánchez eta Langarika. Ez dago ez erresatekorik. Inigo Iestaran. Bere alaxe izango dira kantxan urrengo partidua jokatu behar duten pelotariak, baina ea partidu nagusi honetako protagonistaren batzuk harrapatzeko modurik dugun. Alejandro Sánchez hortxe da, zeure ondoan, eta nahi duzunean aurrera. Alejandro Sánchez, zorionak. Bueno, nola joan da partidua? Zuentzat ondo besteentzat gaizki, oro arrezetuzte partidu on bat atera dari, baina pentsatzen du pozik egon zeratela. Bueno, bai, partidua ez dira onak ez, baina, bueno, Langarika oso ondo jokatu, eta gero Iriondo pelotazko faiatu, eta bueno, hortian junda partidua. Sánchezek ratxa txar bat izan zuen, partidu oso on batzuk egin eta gero, eta badirudi pixkana berriz ere hortxe asentatzen hasia zaigula. Zaila alda kolpe batean hor goraino joan eta hortxe mantentzea? Bueno, leheno izan da, ratxa txarra bat eta lau partido jarraian galdu, eta bueno, oin ja hori ja pasau binde eta bueno, oin jokokin nago. Eta partido jokatzen da irabazten da hain naiz, eta bueno, baina eta game mantentzeko oso zaila da. Eskerrik asko Alejandro Sánchez eta zeregi garaipenarekin. Eskerrik asko. Eta pixkana protagonista guztia joan dira aldageletara, baina Jon Torrerekin gaur hitzein nahi genuke, baldin eta hemengo pelotazaleek edo pelotan ari diren hauek oztoporik jartzen ezpadigute, eta Jon Torrek uste dut nik gaur esplikatzeko gauza askotxo dauzkala. Gabon, Jon. Gabon. Bueno, lehenik eta behin esan behar da, gaizki konpontzara, zuzen ere, egunkaria irakurri duzu, jaialdiak gaur ustez 10:00 haste zela, beraz pentsatu duzu 11:30 12 aldean hasiko zela zuen partidua eta horregatik etorri zera berandu. Bai, horregatik izan da, baina hori ez da problema ondo txarto jolasteko, zeatik preparauta etorri nazelako. Hala ere, atera eta ia astirik ez duzu izan behar bezala beroketze ariketa horiek egiteko. Bueno, egona etorri baino lehen, egona zapur bat gimnasio batean beroketak egiten astiro berotuta etorri naz, ez da problemarik ez da hor. Bueno, partidua 45 eta 52 amaitu da, zuek Euskadiko txapelduna zarete eta behar bada askotxo aldatu da orain, orduan txapeldun izan zen bikoteak, gaur ez da gaurko egun honetan behintzat gau hartako bikota izan. Bai, hori egia da, ez gaude momentu hon batean, baina jolastuin behar da, eta guk aleginak egiten dugu jolasteko ondo, baina espada izaten posible ezin da zerein. Normalean pelota gutxi kastigatzen duen gizona da Jon Torre, baina bi eskuz oso ongi eta oso seguru aritzen dena. Gaur zer gertatu da hainbeste pelota huts egiteko? Txarto garelako, momentu txarra, jokuan txarto, eta txarto etortzen direnean gauzak, beti dana txarto etortzen da, eta
txarto jolasten duzu, txarto jartzen duzu pelota, txarto botatzen duzu golpea, eta azkenean gora joaten da, bera, edo eskuin paretara, eta ez dakit nora, edo intzen lekutara. Edo zein lekutara joan dira normalean zure pelotak hasiera, baina hor partidu erdian bazirudien behar bada pixkana jartzen hasia zinela, baina ez duzu progresio hori gero gorde. Bai, pelota bat aldatu dugu, apurtxo bat motxago, eta pelota horrekin apur bat sartzen duzu gehiago, eskuinez eskerrekin, baina ez da posible. Aitzikirik gaurko materialari behar bada pelota biziegiak altzeuden? Bueno, hobe ez da ezer esan, hori buruz. Eskerrik asko, Jon, eta lehen baian aztu partidu hau. Bale, zuei, eskerrik asko. Jon Torreren hitzak izan dira, eta hortxe argi eta garbi utzi nahi izan du gaurko bere onera, berandu etortze horrek ez duela zerikusirik izan partiduak gero izan duen emaitzarekin. Besterik ez, protagonista guztiak ja aldegeltan dauzkagu, ondorengo partidua hirugarrena jokatuko dutenak ere kantxan bertan daude, eta iragarki batzuk entzun eta gero Xabier Euskizek hartuko du setetik hitza.